Sartu da no? Niño vestido da. Niño vestido seguro. Nola etzaten den, amaigaren jasoldia, hori ez da lortzen, entrenamendu pare bat egita baizik eta urteetako lana, abilezia, gorputzaren indarra dotore aprobetxatu, eta horrela lortzen dira lan hauek. Amagosarruna bizkarrean, zenbat emotxo dara?
zero utxe. Oso ondo zile. Sei. Egiatek eta zaula. Seiko egontuen minutu eta mago segundua. Hori mutile zazpiko lau. Gaurmeniko mutile egegaz. Bizkaiko txapetu bizeta da promoziokoa. Venga mutile. Ondo, venga zanto. Honi zedi gero, Bizkaiko txapeltun eta txapeloro die. Ez dentzeu, edozein mutile hori gero. Kantia hori bat Bizkaiko txapeltun eta txapeloro die. Hauzi pasik Hasiko zen? Res, amigo, res. Hale un pare baganien. Res, Ondo Joseba. Oso ondo Joseba. Hvala buruta, nizketa oso. Oso ondo hartu, hori. Oso ondo. Ondo! Hortzi, ondo ringen! Yo, venga! Bederatzi! Hamar! Venga! Hamaika! Ondo, hamaika! Hala bruta, bigarren intentua. Hori eta bruta, jota! Hausanki! Hori baina! Naizta alegindu gora, eman diegu alegintzeko pazientzia eta denbora. Baina soberan zuten aleen, orain falta den ganora.
Arria gura igotzerako astelena izango da. Dutelata, ala balitza ojala, naizta polearen formula den, formula bat mundiala. Urrena azkarrago egiteko, igotzeko eginala. Aldamenetik sartu sardea, lehen lastoari bezala. Eta berak esan duen gizan egin, Horkorantz doa pagoa gorantz, zenbat neketa alegin. Nire kasuan naiz zorionak, esan ez litzake berdin, oso errez igoko nukenik, ta esku bakarrarekin. Sentitzen, ez da errez deskribitzen, ta zailago entenditzen. Baina etxera kontentu goaz, ta gure naia hori zen. Baldin bersoak lagundu badu, brotxe polit bat ipintzen. Brotxe polit bat ipintzen. Bukatu denez oporra ta jaiaren maniobra, astelena da zigorra. Nola gustura aritu garen, izan nahi nuke baikorra. Ze herri goxo autentikoa, eta ze jende jatorra, eta ze jende jatorra.